Tubacexeko lan gatazkaren korapiloa askatuko da gaur. Tubacexeko enpresa batzordeak langile guztiak ez deitzea erabaki du azkenean, zuzendaritzarekin lortutako aurreakordioa bozkatzeko. Beraz, Tubacexeko batzordeak aurreakordioa sinatuko du, bozketarik gabe. Akordio hori onartuta kaleratze guztiak ezeztatuko dira eta enplegua 2024 arte bermatuko da. Langileek 40 ordu gehiagoko urteko lanaldia izango dute, hori bai 2025 arte soldata izoztuta izango dute eta langileen erretiroetarako ekarpena 100% jaitsiko da. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara zuzenean eta hemendik etardu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara. Entretenimendua, iritzia, analistia eta informazioaren bitartez. Zurriak lauditu, astelena da eta beheranzko bideari ekin dio langabeziak. Azken hilabetean ohikoa den moduan, irailean berreskuratu egin dira udako hilabeteetan galdutako langileak. CP, Estatuko Enplegu Zerbitzu Publikoak emandako datuen arabera, irailean 4.133 langabe gutxiago zenbatu dira Hego Euskal Herrian. Beheranzko joera hau 4 herrialdeetan berretsi da, batez ere Bizkaian eta batez ere zerbitzuetan jaitsi egin da, baina apaltzea izan da baita ere industrian, eraikuntzan eta lehen sektorean. Idoia Mendia lehendakariordeak enpleguaren etengabeko susperraldean nabarmendu du eta 15 urteko irailik onenaren datua dela berretsi du. Ziaren datua 15 urteko onena da. Pertsona kopuru handiagoan jaitsi delako, sektore guztietan, lurralde guztietan, emakumeetan eta gizonetan, eta ia adin tarte guztietan. Urtebete daramagu etengabeko susperraldian enpleguan. Pandemia jada ez da enplegua saltzen duen faktorea. Baina txertaketa masiboak laneko eta aisialdieko jarduera ia guztiak berreskuratzea ahalbidetu du. Eta hori nabaritu eginda joan den hilean. Errekuperatzeko lekua geratzen zaigu oraindik, baina hemendik aurrera itxaropenerako are arrazoi gehiago ditugu. Enpresak eutsi egin dio. Gobernuek jakin dute erresistentzia hori laguntzen eta aukera berriak aprobetxatzeko unea da. Sortuko dugun enplegua kalitatezkoa, inklusiboa eta berdintasunezkoa izan dadin. Eta jendez beteko dira gaur berriro ere Euskal Herriko Unibertsitateko, Deustuko eta Mondragon Unibertsitateko ikasgelak. Pandemiaren bilakaera onari esker eta herritaren gehiengoa txertatuta dagoen honetan, gaurtik aurrera Euskal Autonomia Erkidegoko unibertsitateek presentzialtasuna berreskuratuko dute. Irakaskuntza aurrez aurrekoa izango da 100% eta ikasleek ere elkarrekin egon ahalko dira. Eta pandemiarekin lotuta bestelako berri bat ere, izan ere lehen alarma egoeran ordainarazi zituzten isunak itzuliko ditu Eusko Jaurlaritzak. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak konfinamendua bertan behera utzi ondoren, izan da ebazpena. Eta jarraituz, zailtasun askori aurre egin ondoren, azkenean egin dute 2021ko kilometroak ikastolen aldeko jaia. Ordiziako, Lazkaoko eta Beasaingo ikastolek antolatuta, egitarau apala baina zabala osatu dute eta ia erabat bete ahal izan dute. Pandemiak erabat baldintzatutakoak izan dira ekitaldi gehienak, herriz herri igaro da lekukoa eta antolatzaileak pozik agertu dira. Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburua ere izan da Goierrin, Euskal Hezkuntza sistemak duen indargunen eta gabeztien inguruan gogoeta egiteko deia egin du, eta baita ere goraipatu egin du ikastolen lana. Ikastolok osatzen duzue talde potente bat, eta hezkuntza sistema osoaren ardatz importante bat denon artean osatzen dugu. Ezinezkoa izango litzateke Euskal Hezkuntza sistema ulertzea ikastolak jokatzen duten papera kontutan hartu gabe.
Bestalde, transizio ekologikoaren inguruan mintzatu da gaur Arantxa Tapia, Jaurlaritzako ekonomiaren garapenerako sailburua Euskadi Irratian. Arabako 2 proiektu eoliko ingurumen arrazoiengatik bertan bera gelditu baitziren aurreko astean, eta adierazi du parke eolikoak egiteko kokaleku zaharrak berrikusten ari direla, eta horietan proiektuak abiatzeko interesa badutela enpresa batzuek. Entzun ditzagun Arantxa Tapiaren hitzak. Bueno, dagoeneko badugu PTS bat, egia da zaharra dela eta berria egiten ari gerala, martxan jartzen ari gerala, baina zahar hoietan, PTS zahar horretan badaude kokaguneak aztertzen ari direnak eta badakigu enpresa bat baino gehiago dagoela interesa dutenak eta agian hemendikan eta 6 hilabetea topatuko ditugu mahai gainean eskaera desberdinak eta berriz ere oso tentuz eta sakon aztertu beharko dira bi ikuspegi alde batetikan zenbat energia atera daiteken hortikan, baina batez ere naturari ze kalte egin diezaiokin eta orain egin dugun bezala, gure iritzia emango dugu. Baina ez da bakarra izango, noski, oraindikan badaude proiektuak iritsiko direnak. Eta beste gai batzuei helduta, Iñaki Abad gaur geldituko da erabat aske, Altsasuko auzian ezarritako 3 urte eta erdiko zigorra osorik beteta. Erabat aske, azken 2 urteotan 3. graduan izan baita, eta etxean, baina baldintzapean. Egoera berean dira Altsasuko auzian zigortutako 8 gazteetatik 6. 3. graduan dira guztiak, eta zigorrak osorik betetzeko itxaron beharko dute beraiek ondino. Eta bestalde, Ruben Garate dispertsioaren biktima oroitzeko murala kentzeko agindu du Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak. Erabakia salatu dute Otxandoko udalak, Etxeratek eta Garateren zenide. Otxandoko udalak Ruben Garateren lagun eta senitartekoen mina aitortu eta errekonozitzen jarraituko duela nabarmendu du. Epai honen aurrean minduak, erasotuak eta gutxietziak sentitzen direla adierazi du Ibon Garatek, Ruben Garateren anaiak. Entzuten digute. Debekatu egiten digute nire anaiaren argazkia jartzea. Debekatu egiten digute sakabanak eta politikaren aurka agertzea. Eta beraz, debekatu egiten digute errepideetan zenide gehiago eziltzea eskatzea. Eta argindarraren prezioak gora eta goraka jarraitzen duen honetan, ostegunerako mobilizazioak iragarri dituzte, ekologistak martxan elkarteak eta Bilboko auzo elkarteen federazioak. Hain zuzen horri buruzko prentzaurrekoa egin dute gaur goizean. Leire Estebestel Palazioela sindikatuko kidea dugu pantaiaren beste aldean, eguerdion Leire. Kaixo, eguerdion. Zein da deialdiaren muina eta baita ere honen garrantzia? Bai, pasadan iraiaren 16an elkarretaratza bat eduki gendun, ekologistak eta auzokideen federazioak deituta, eta argindarraren igoera larria dela danok dakigu, ez? Baina egia daldi berean argindarraren igoera honek modu desberdinan eragiten digula, ez? Pertsona batzui eta besteoi batez ere azpimarratu nahi dugu emakumeoi, gazteoi, bazterketa egoeran dauden pertsonei, ez? Eta bestelako egoera sozioekonomiko batzutan dauden pertsonei modu larriagoan eragiten diela. Orduan, pixkat nagusiki azpimarratu nahi duguna da gobernuak argindarraren prezioa jeisteko jarri dituen neurriak ez direla eraginkorrak, urgentea eta garrantzitsua dela batez ere publifikazioaren bidean urratsak ematea. Eta hori izango da batez ere, ostegunean, arratsaldeko 7etan egingo dugune aldarrikapen nagusia. Izan ere, kezka handitzen doa, geroz eta eguraldi hotzagoa dugun bitartean, eta negua hurbiltzen ari den bitartean. Bai, eta gainera, enpresek inungo askatasun osoarekin, ez? Erabaki dezakete familia bateko, etxebizitza batetako argia moztea, zuk faktura ordaintzerik ez baldin badukazu, orduan beste gauza batzuen artean ere aldarrikatu nahi dugu hori enpresak ezin dutela inungo impunitate osoz argindarra moztu eta benetan beharko luketela familia bakoitzaren egoera sozioekonomikoa ezagutu horrelako neurriak hartu aurretik.
Bai, lehentasunezkoa zerbitzua baita elektrizitatea izatea, etxe guztietako lehentasuna, eta aipatu duzu, salatu duzuela oligopolio baten sektorearen privatizazioaren ondorioa dela gaurkoan dugun egoera hau, ezta? Bai, esan bezala, elektrikek erabaki dezakete argindarraren prezioa zenbatetan oraino igo, eta uste dugu ezinbesteko urratsa dela publifikazioerantz urratsak ematea, ez? Badaude beste herrialde batzuetako ereduak, adibideak, non argindarra publikoa izan daitekeen, ez? Orduan ezinbestekoa iruditzen zaigu egoera benetan larria da, eta espero dugu ostegun honetan manifestazio jendetsu bat izatea, eta uste dugu garrantzitsua dela kalean egotea. Zein da deialdia, zehatz-mehatz, ostegunean, non eta zer dutan? Arratsaldeko 7:00 Euskadi plaza, Bilbon Iberdrola dorrea kokatuta dagoen plaza horretan batuko gara. Hitzordu hori apuntatuta beraz, Leire Estebestel Palazio, elako ordezkaria, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta klima aldaketa hitz egiterakoan kutsaduraz ere mintzatu behar gara, hain zuzen, Erandio, Madril edota Bartzelona bezalako hiri handiek, baino kutsadura handiagoa duela argitu dute. Aire Zantzaileak programak 28 udalerri aztertu ditu, eta Erandiok top bat lortu du airearen kutsadura horretan. Gai horri helduko diogu aurrerago, baina aurretik goazen ekonomia gaiak jorratzera, Bilbon baitugu Aiara de Urreta lankidea, besteak beste Tubaexeko akordioari buruz hitz egiteko. Aiara, eguerdion. Kontrako epaiketa abiatu da gaur, 3 auzotar auzipetu dituzte eta goizean desalojoa salatzeko eta arduradunak seinalatzeko prentsaurrekoa eta elkarretaratzea antolatu du ASET etxebizitza sindikatuak. Gainera, Irati etxebizitza sindikatuko kideak poliziaren jazarpena salatu du eta horrez gain auzipetuei elkartasuna adierazi die. Era berean, ASET etxebizitza sindikatuak aurre ikusten du auzipetuek erantzun beroa eta auzo babesa jasoko dutela. Gainera, gogoratu dute ostegunean arratsaldeko 7:00 manifestazioa egingo dutela epaiketaren kontra. Bai, horrela da, 2 langile epaitu dituzte gaur Bizkaiko metalaren greben harira. Eusko Jaurlaritzako zerbitzu juridikoek 23 hilabeteko kartzela zigorra eskatzen die behargin bakoitzari, baina ez dira epaitu dituzten bakarrak izan ere beste epaiketa batzuk egon dira, eta Bizkaiko metala 10 egunez egon zen greban eta guztira 15 grebalari auzipetu zituzten eta gerora 8 absolbitu zituzten. Gauzak horrela, Euskal Gehiengo sindikalak ohartarazi du langileen borroka kriminalizatu nahi dela eta horrez gain saiakera hori erabaki politiko baten ondorioa dela. Eta baita ere, Aiara, esaten zenuen bezala, Tubaexeko batzordeak azkenean erabakia hartu duela eta aurre akordio hori sinatuko duela gaurkoan. Tubaexeko langile batzordearen gehiengoak oniritzia eman dio Eusko Jaurlaritzaren proposamenari 11 telebistak jakin ahal izan duenez. Gaur goizean bildu dira langile batzordeko kideak, Eusko Jaurlaritzaren proposamenari onespena eman edo behargin guztien bozkaketa orokorra deitzea erabakitzeko asmoz. Hala, Komisiones Obreras eta ELA sindikatuen aldeko botoekin akordia sinatuta Eusko Jaurlaritzari bidali zaio. Eta Puigdemonten estradizioari buruzko lehenengo auzi-saioa egin dute gaur Sardinian, Puigdemont irailaren 23an atxilotu zuten Italiako uhartean, baina libre gelditu zen ordu batzuetara eta orain epaile batek erabaki beharko du Espainiako agintarien esku uzten duen ala ez. Gonzalo Boye eta Agustin Angelo Marras, Puigdemonten abokatuek adierazi dute erabakia ez dela izango berehalakoa, hau da ez dela gaur jakingo atxiloketa eragin zuen euroaginduaren prozesuak
aurrera jarraituko duen ala ez, arratsalderako 6etarako deitu du prentsaurrekoa. Eta Pandorako paperak deituriko nazioarteko kazetaritza ikerketak agerian utzi du nazioarteko hainbat buruzagik milaka milioi dolarreko dirutzak eskutatu zituztela zergarik ez ordaintzeko. Besteak beste Tony Blair, Dominique Strauss, Abdallah Bigarrena Jordaniako erregea, Vladimir Putinen gertuko jendea, Sebastián Piñera, Julio Iglesias eta Shakira abeslariak eta Pep Guardiola entrenatzailea daude izen berrien artean. Eta kultura alorrean Bilboko Arriagara egin behar dugu salto. Bertan gaur ezgaek antolatuta Max Sariak banatuko baitira. Aurtengoa 24. edizioa da eta horretarako pantailaren beste aldean dugu Miren Gaztañaga, antzeslaria, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Zer espero da gaurko? Bueno, alako Max Mix eder bat ikusia izango da Arriagan. Gala Max Sarien gala ikusiko dugu, bertan espektakulo desberdinak egongo dira, batez ere Bilboko artistak ikusiko dituzute lanean, baita ere Alemaniatik datorren, ez ditut gauzak aurreratuko, sorpresak utziko ditut ez bada, hanka esartzeko, baina nik uste dut lan ederra ikusiko dugula gaur. Hiri osoa agertoki bihurtuko dela, hori baita leloa, eta horren erakusle ere izango da gaurko ekitaldia. Hori da, lehen pasanaitz Arriagako sarreratik hortzezegon alfombra gorria eta despliege guztia aktibatuta, eta horrek Bilbori ere ematen dio, alako, ez dakit nola esan, glamour edo olako txisporroteo punto bat, ez gaurko egunean. 3. aldia da Max Sariak Bilbon antolatzen direla. Aurtengo edizioak berrikuntzarik ekarriko ote du, ez dakit zertzo baita aurreratu dezakezun horren inguruan? Nik uste da azkenean Kalisto Bieito apur bat buruan dagoenean beti dagoela olako giroren bat edo horrelako proposamen beraziren bat. Orduan ez dakit berrikuntza da nitza, baina gauza originalak desde luego bai eta gauza baten batera potentea eta ederrare bai. Suposatzen dut pozik egongo zaretela, artiste kultura arloko langileek, ez da pandemiaren ondoren, baita ere isla bat izango da Max Sarien ekitaldi hau, zen nolako bizirik jarraitzen duen kulturak, ez da? Azkenean egia da, horrelako egoera zail baten aurrean bide asko egon direla, nik uste kulturan gauza asko gertatu direla, eta borroka asko dagoela nola mantendu bizirik guzti hau, zailtasunak egon dira benetan, ez? Alor asko daudelako eta kapa desberdin asko kulturaren barruan. Gaurkoa bada horrelako ospakizun egun bat, guretzako izango da horrelako, badu horrelako, postasun egun bat, bertan egongo gara disfrutatzen. Eta garai hauetan horrek balio handia dauka egia esan. Euskal talentuak ere esan behar da, protagonismoa hartuko duela gaurkoan, hainbat gonbidatu izango baitira, horien artean zu ere izango zara, zenolako antzazlana edo zer prestatu duzu gaurko? Niri eman ziaten horrelako eskaintza bat, tekstu bat, Arriagan lan egin genuen tekstu bat taularatuko dut momentu batean euskaraz, eta horrek daukaneretzako gaurko balio handia horrelako Max Sari batean, ez dakit nola esplikatu golako gala batean, euskararen presentzia egotea ere modu eder horretan, ez? Horrekin oso kontenago. Gaur arratsalderako adi egongo gara Max Sari horietara, eskerrik asko gurean izateagatik Miren Gaztañaga. Eskerrik asko zuei, besarkada bat. Agur. Eta esan bezala hainbat gonbidatu izango dira gaurkoan, Bernardo Atxaga idazlea, Mastodonte, Asier Etxandia eta Enrico Baruaren taldea, Jogurina Boroba eta abar gaur arratsaldean izango dira Max Sari horiek. Eta bestalde aurretik aipatu dugu, kutsadurak klima aldaketarekin duen lotura hori eta baita ere, Erandio bilakatu dela, ikerketa baten ondorioz, Madrid edo eta Bartzelona bezalako hiri handien aurretik top bat lortu duela, airaren kutsadura horretan, horri buruz hitz egiteko dugu pantailaren beste aldean, Ziortza Jona, eguerdion. Eguerdion, bai. Zu auzokoka herriko elkarteko eta herribideak katebarik elkarteko kidea zara, Erandion, kutsadurari aurre egiteko lan egiten duten elkarteen kidea. Nola hartu duzue berri hau, ikerketaren berri hau Erandiok horren besteko kutsadura izateak?
Egiaz, harridura handiz, behitzuzen olakoak izan diren, baino aldiz gehiago kutsadura, eta Bartzelona baino lau aldi kutsadura. Egiaz izan da, emaitza hobeak espero genituen, bagenekien soberan eran oso arazo larria dekogula kutsadurarekin, kontutan hartuta ikerketa pandemia garaian egin genuela, non trafikoa askoz eskazagoa izan da, kotzen trafikoa, hegazkinen trafikoa ere, eta aktibitate industriala ere gutxiagotu egin zen, orduan espero genituen ezain emaitza txarrak. Beraz, honek esan nahi du irakurketa oraindik eskorragoa dela egoera normalatean, emaitzak oraindik txarragoak izan beharko luketelako. Suposatzen dutela ere, ikerketaren emaitza hauek kezka sortu dutela herritarrengan, izan ere, jakina da, ez da kutsadurak zenolako osasun arazoak ekar dezakeen edo ditzakeen, hobeto esan da. Bai, bueno, gu egoera hau 2004tik salatzen ari gara, ez bakarrik airearen kutsadura, baita ere zarata, elkarrekin doa, eta nostalgioso keziotuta gaudela. Gautan hartu gure mobilizazioa eta gure salaketak hasi zirela Babeko parkean bi umeekin, eta atera behar izan genuen arrapaladan umeak bezapean askurea zeukatalako estarrian eta urduritu ginen pilo bat, eta hau izan 2014an, eta jarraitzen du berdin. Eta beraz, orain ikerketa honen datuak eskuan izan da, zein da bidea kutsadurari aurre egiteko jakina zen egoera, baina are larriagoa da, zer egin orain? Bakoitza bere lan, ez de ulergarria da herritarrok, ez garela ikertzaileak, ez garela zientzilariak, bizitza bilatu behar izatea frogatzeko badakiguna egia dela gure egunerokotasuna delako. Zer egin, nik erratza izango banu eskuan, ni boterea izango banu eskuan, zer egingo nuken, OMS-en munduko osasun erakundearen gomendioak bete, duela gutxi berritu egin ditu bere gomendioak eta oraindik kutsadura maila gomendagarria jaitsi egin du, beraz, erandio momentu honetan egon litzateke laranjan edo gorri edo, hor omeren gomendioak bete, eta legedia berez oso malgua delako, eta la ere legedia ez da betetzen. Baina legedia malguegia da, eta ikuskaritza lana bete behar den moduan. Eusko Jaurlaritzaren ikusaren zorrotzagoa izan behar da, fidagarriagoa izan behar. Malean ikuskaritzan enpresek askotan badakite ikuskaritza bat izango dutela. Orduan, ez da adierazgarria egun horretako egoera. Eta gero, baita ere udaletxeek aktibitate lizentziak, aktibitate baimenak ematen dituztenean, begiratzea enpresa horren bilakaera zein izan den, eta arazorik dagoen. Hemen dena ematen den moduan, eta gerokoa gero. Argi gelditu da mezu hori instituzioentzako eta ordezkari politikoentzako, Ziortza Jona, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta kultura alorrean, Sarai Robles Baraindar idazlearekin elkartu gara Ondarroan, udalbiltzak martxan jarritako geuritik sortuak egitasmoko egonaldia egiten ari baita bertan sakonean ezagutuko dugu. Tarte bat eta jarraian itzuliko gara, Ana Binaz, Bilboko udaleko Elkarrekin Podemoseko bozeramailea elkarrizketatzeko. Orain arte. Ni Sarai Robles Bitaz naiz, Baraindarra, eta udalbiltzaren geuretik sortuak proiektuaren barruan Ondarrun eta Berritxun nago, bertan girotutako eleberri labur bat idazteko. Neure ideia edo proiektu aurkeztu nuenean ja zehaztu xamar zegoen, eta ni hona etorri naiz zurdura batetik abiatuta, inguruko guztia gehitzera. Ondarru Bizkaiko kostaldeko herri txiki bata, 8.500 laguneko herri txiki bat.
Gure bizitzi ona arte beti arrantzan oinarritxu izan da. Hemen dakau esaten da bena Kantauri itsasoko portu importantienetako bat. Eta azkanin gure isati eta gure nortasune hortxe beti oinarritxu izan da. Hortxe eta euskeran. Gure altxo horretako bat geure izkerire eta oso arroga horreaz. Berritxu herri bizia eta kulturan apustu handia egiten duen herria da. Sarai Robles jakin genuen izango zela, oso pozik hartu genuen. Eta naiz eta Ondarrun egon kokatuta, Berritxutik ibili da, sormena lantzen eta kultur sormen hori lantzen. Eta proiektu honekin guztot guztiz bat egiten duela asmo horrek. Jendearekin batzen egon naiz, jende ezberdinarekin. Niretzat kontraste handia izan da, nolabait, ze Barainenetik nator eta baserri auzoz osatutako herri bat daukat alde batetik, Berritxu, eta bestetik arrantza munduarekin lotutako beste herri bat. Lotura guzti horiek ulertzen eta barneratzen saiatu naiz, gero hori ipuinera ekartzeko. Gure herrixe soluzionez oso kultursalire eta kultur emanaldi asko dakarren eta sortzaile asko dakarren herri bata. Eta pentsatzen dugu zirkuitu honetan sartzik, bai ekarriko erabela ondio be, dakauen nahi beste balixo gehigarri bat emoti, beste balio erantzi bat emoti ez. Eta bai pentsatzen dugu askotan geure inguruko sortzaileekin gabizela bakarrik, ero bizkat igual ere itxixauan dakauena, Euskal Herri osutik datozen sortzaileek gure herrixan eukitxi gutzako plazer handi bat izango gorela. Eta oso aberazgarrixe herritxarrantzat ikusteko, maila honeko sortzaileek ez da zela bakarrik gure mugetatik kanpo, eta ez dizela bakarrik telebistaz ero komunikabietan urteten da benak, geure ingurun be, geure albun be, bara zela maila handiko sortzaile. Memoriaren zainketa edo memoriaren zaintza da interesatzen zaidana. Zure ondokoaren memoria zaintzeko zer egin behar duzun, eta baita ere zure ondokoak memoria galez dezan zer egin. Eta pixkat abstraktoa da, baina guzti horren inguruan beldurretik idazteko gogoan neukan, dramatismori gabe, baina beldurretik. Eta egitasmo honetan hori egiten saiatuko naiz, eta horretarako pertsonai bat dago, urte asko kanpoan eman ostean Ondarrura bueltatzen dena, eta bizkat bere bizipenak eta herrian nola topatzen duen, eta hortik tiraka. Iepa, guitak agea, 17 urteko lau gazte, zarauztak eta hori dutarrak. Eta udara bukaeran gure lehenengo zingela atea dugu, amestu dezagun. Eta gu kanta honekin gure ametsak bete genitun, eta zuei berdinai eta gurtatzea izuegu. Laizte bizi musika zaio neongo geha Amaika telebistan, así que adieon. Eskerrik asko! Gaurko eguna besteen berdina izango da, mundu aldatzeko gogorik gabe. Monotonia utxonetan gaude murgilduta bizi irauten saiatzen. Hainbeste ahots egin behar duguna esaten isildu nahi ditut une batez. Ohera joan irudimenak egin dezan jolas ametxetan bakarrikan gera aske. Amestu dezagun egunez, askatu gaitezen. Amestu dezagun gauez, esnatu gaitezen. Ez ditut maindireak kendu nahi, esnatean aurkituko dudanaren beldur. Oeko babesa askoz nahiago dut, esna jaso baititut hainbat gezur. Txikitatik bideratu gaituzte itzulora, amets guztik lapurtu izkigute. Ohera joan irudimenak egin dezan jolas ametxetan bakarrikan gera aske. Amestu dezagun egunez. Iepa.
amestu dezagun. Gauez, esnatu gaitezen. Ametxetan bakarrik, geraz, galdu ezagun burua. Joan gaitezen jo hartzetik narniara. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari ateak irekiko dizkiogu, eta horretarako gaurko gonbidatu dugu Ana Viñals, Elkarrekin Podemoseko bozeramailea, Bilboko udaletxean. Eguerdion eta ongi etorria. Kaixo, eguerdion, eskerrik asko. Bueno, badirudi, pixkanaka bada ere, pandemiaren une zaienak behintzat atzean usten ari garela geurean. Bihar bilduko da labia, neurri horien arintzea espero da. Nola ikusten duzu egoera, aurreikuspenik egin daiteke? Bueno, lehendakarik agertu zen pasaden astean Eusko Legebiltzarrean berri hau ematen, bi labik elkartuko da, eta osasun larrialdia bertan bera ustean ikuste dut aurreikusita dagoela, eta hori esan nahi du datuak onak direla, eta posiblea dela osasun larrialdia hau bertan bera ustea. Gero bizi berri planari begiratzen badiogu, hori izango da lehenengo mailan gaudela, transmisio basuan, eta berri ona da foroak berrikusteko, ostalaritzaren ordutegiak ere begiratzeko, baina ezin dugu ahaztu, naiz eta osasun larrialdia bertan bera utzi pandemiaren eraginak hor daudela, eta pandemia global baten aurrean gaude, eta guztiok, eta esaten dudanean guztiok, hau da herrialde guztiok txertatutak egon arte, baina ez gaudela egoera honean egongo. Orain arte egindakoak Bilboko udalaren aldetik nola baloratzen dituzu? Nik uste dut inork ez zegoela prestatuta pandemia bati aurre egiteko, ez gobernurik, ez da oposiziorik ere ez. Eta nik uste dut gobernu guztiak saiatu direla era eta era hoberean aurre egiten. Egia da, Elkarrekin Podemosetik pandemia ailegatu zenean gure jarrera beti izan da positiboa. Nik uste dut zela garaia gure aldetik proposamenak eramateko eta herritarren kezak ere gobernuari trasladatzeko. Eta hori izan da beti gure jarrera. Bai izan genuen oso kritikoak kudeak eta komunikazio arletik. Pandemiaren lehenengo hilabetetan gure alkateak aburtu ia ezen publikoki atera, eta auzotarrok bai esaten ziguten behintzat batzuk ea non zegoen Aburto jauna, eta gure ustez lehenengo momentuan egindako komunikazioa udaletxetik egin zen Twitterren bidez eta webgunearen bidez, eta ez genuen eskatzen Aburto Fernando Simón bat izatea, baina behintzat pizka bat hor egotea, ze azkenean auzotarrok espero genuena. Pandemiarekin lotuta edo ondorioetako bat izan da osasun arloan aurrez aurreko aurreta murriztu dela, badirudi pixkanaka hori berreskuratzen joango dela, baina Bilboko auzo guztietan bermatuta dago aurrez aurreko arreta hori? Ez dago bermatuta, eta gu ez gaude bateria adoz egindakoarekin. Ez da ulertzen osasun pandemia baten erdian egotea eta aurrez aurreko arreta murriztea. Eta ikusi genuen pandemiaren erdigunean nola la Mercez ambulatorioaren desmantelazioa edo Deustuko pakaren arreta presentziala hori ere murriztu egin zen. Eta ez dugu ulertzen nola hori pandemia sanitario baten aurrean aurrez aurreko arreta kentzea. Azkenean auzokideak jotzen duten lehenengo atea dira ambulatorioak. Beraz, orain ezin izango da lana hemendik aurrera hori
bermatzeko aurrez Ba, aurreko? indartu behar da, aurrez aurreko arreta, bai rekurtsoekin, bai pertsonalarekin, ze azkenean hori da, azkenean auzokideek nora joaten gara txarto sentitzen dugunean, ba, gure auzoko anbulategira. Ikusi ditugu baita ere zenolako datuak edo ondorioak ekarri dituen aurrez aurreko horren murrizketa, beraz orain hori iraultzeko ordua da. Nik uste dut hori pandemiak ikasteko momentua utzi digula. Pandemiarekin lotuta baita ere neurri murriztatzaileak indarrean egon diren honetan kale edanak protagonismoa hartu du, aurreko asteburuan baita ere berriro ere izan dira istiluak edota kargak, baita ere 60 isun baino gehiago jarri dira. Nola ikusten duzue egoera, irtenbidea hori da? Bueno, ni zorionez nire bizitzaren 5 urte inbertitu ditut gazteen eta aisialdiaren egoera aztertzen, doktoretza bat daukate aisialdian, eta pizka bat badakit honi buruz. Eta esan behar da, azkenean botelloiak beti existitu egin dira, ez dira zerbait berririk, baina ematen ari diren egoera kontuan izan behar da ere. Gauza bat da kalean edatea, eta beste gauza bat da polizioa agertzen denean harren kontra jotzea, edo kaleko altzailuak apurtzea, edo ere ikusi ditugu nola gazte batzuk igotzen direla autoetara dantza egitera. Hori beste gauza bat da, eta hori ere bai, erein batean aztertu egin behar da. Baina nik uste dut instituzio publikoetatik hainbat gauza jarri aldirela martxan. Adibidez, aisialdiko alternatibak martxan jartzea, eta ez udaletatik gazteei zuzenduta, baita gazteekin, beraiekin batera alternatiba hauek eraikitzea. Eta nire ustez ere oso momentu egokia da, helduak ere autokritika bat egiteko ea zein motatako aisialdia praktikatzen dugun, ze orokorrean alkohola ere bai da helduen erdigunean jartzen duguna. Eta azken finean gazteen referenteak helduak gara. Orduan nik uste dut botelloien arazoa edo ez da polizia gehiagorekin zuzenduko edo parkeak izten. Segurtasunaren marko horretan beste gertakari bat izan da asteburuan, Abandoko geltokian hilketa bat gertatu da, eta Juan Maria Aburtoren hitzak izan ziren delituak egitera datozenak soberan daudela gure kaleetan. Zer duzu esateko horren aurrean? Bueno, ez dakit delituari buruz hitz egiten duen nortzuk izango ziren beraien objektuak, ez gazteak, funts putreak ere bai egiten dituzte delituak, eta hainbat jende etortzen dira Bilbora delituak komentatzera. Ez dakit hori ez dugu konpartitzen bat ere esandako adierazpenarekin, ze azkenean berak ez du zehaztu, baina kontestua da Abandoan gertatu zena. Orduan, nik ez uste dut adierazpena hori ez zela oso egokia izan. Aurretik komentatu dugu, badirudi argia ikusten ari garela tunelaren amaieran pandemiarekin lotuta, beraz beste gai batzuk lantzeko bidea zabaltzen da baita ere, ezta? Hortxe dago baita ere susperraldi ekonomikoa ditzen duten hori, ez dakit zuek ikuspuntu hori konpartitzen duzuen edo arrakalak ere ikusi dituzuen azken hilabeteetan Bilboko herritarrengan. Asko hitz egiten ari da errekuperazioari buruz, baina orokorrean errekuperazioari buruz hitz egiten denean lotuta dago arlo ekonomikoari begira. Eta guk uste dugu errekuperazioa dantz joan behar garela, baina errekuperazioa sozialki justoa izan behar dena. Eta nik uste dut azkenean Bilboko etorkizunera begira ezin dugu konparatu orain delako 2 urte atzerantz edo 2019an zeuden datuekin. Azkenean normaltasunerantz bateko zein motatako normaltasunari buruz hitz egiten ari gara. Ze bakarrik konparatzen bagara 2019an geunden egoerarekin, normaltasuna jende batzuentzat agian ona zen, baina orokorrean eta Bilbon kontuan izan da, desberdintasunak eta auzoen artean desberdintasunak hor zeuden, eta normaltasunari buruz hitz egiten denean edo errekuperazioari buruz hitz egiten denean zein motatako errekuperazioa. Aipatu duzu desberdintasunak, era justu batean egin behar dela susperraldi hori, izan ere herritarren arteko arrakalak handitu egin dira azken hilabeteetan, baita ere bazterketa soziala handitu egin da, nola heldu horri?
Bueno, azkenean ikuste dut sozialki inbertitu behar dela, gero eta gehiago. Esan dudan bezala Bilbon desberdintasunak existitzen zira pandemiaren baino lehen, baina pandemiarekin desberdintasun hauek areagotu egin dira. Eta orain hasiko gara aurrekontuen eztabaidarekin, eta nik uste dut partida batzuk zuzendu behar dira sektore hauekin ahulei zuzenduta. Eta nik uste dut hor fokoa jarri behar dela hor. Prekarietatea ere nagusi da hainbat sektoreetan, adibide bat baino ez da, Guggenheim Museoko garbitzaileak badaramatzate 100 egun baino gehiago greban, eta bitartean pupi eraberritzeko diru bilketa abiatu du museoak berak, nola irakur daiteke hau? Bueno, begira, pandemiaren zehar, nigo gogoratzen dut arratsaldean ateratzen ginela balkoietara txaloak ematera osasun arloan lan egiten ziren pertsonei, supermerkatuak lan egiten zirenei, baita ere garbitzailei ere, ze azkenean dira lan esentzialak egiten dituzten arloak, baina badirudi hori pandemia amaitzear dagoela eta ahazten zaigu benetako pertsonak edo esentzialak hor daudela. Eta Guggenheim kasua adierazgarria da, ze azkenean guztioi gustatzen zaigu Guggenheim, Bilboko postal ugari betetzen ditu, baina nik uste dut kultura babestea, garbitzailei babestea ere dela. Etxebizitza arloa aipatu duzu hasieran, gazten artean dagoen kezka nagusienetako bat da, ezta? Etxebizitzaren zarbidea bermatua izatea, datuek diote estatu mailan alokairu garestienak dituen 4. hiriburua dela Bilbo, horri aurre egiteko zein da estrategia? Bueno, egia da Madrilen Unidas Podemosetik asko gaude borrokatzen lege etxebizitzaren alokailuen presioa kontrolatzeko legea aurrera ateratzeko. Baina, eta, klaro, hemen Bilbon 4. postua daukagu eta hori ez da bat ere ona. Eta egia da Bilbon arazo larria daukagula etxebizitzaren arloan. 10.000 pertsona daude alokairu baten zain, hainbat 35 urtetik baino gutxiago, batez besteko presioa 1.000 eurokoa da, eta azkenean gazteen bizitza planak trunkatuta daude, ze azkenean ezin dituzte alokailuak ordaindu. Eta nik uste dut azken finean Bilbok daukadan etxebizitza parkea oso murriztua dela, eta jarri behar direla martxan neurri konkretu batzuk. Orain dela pasaden asteko udal batzarrean adostu genuen gobernutik datorren dekretu bat etxebizitza hutsak dauden etxebizitzak hutsak plazaratzeko, eta nik uste dut ere bai udal gobernutik emanzipazio plan horiek ere bai indartu behar direla. Azkenean, gazteek daukaten lan egoerarekin, ezinezkoa da 1.000 euroko alokairu bat ordaintzea, eta arazo larria daukagu. Baina ez dago bakarrik Madrilean erantzuna, baizik eta Bilbotik ere bai eta udal gobernutik ere bai gauza asko jarri aldira martxan. Adibidez, daukagun parkea handitu egin alda, emanzipazio plana gehiago martxan jartzean, eta orain utzik dauden etxebizitzak atera den dekretua martxan jartzea. Horretarako borondatea ikusten duzu? Gu eztabaidan fokoa jarri genuen funts putretan, ze batzuetan hitz egiten denean bizitza hutsei buruz, ez da berdina bakoitza partikularki daukadan etxe bizitza huts bat, konparatzen badugu bankuekin eta funts putreekin. Beraiek dira hainbat etxe bizitza dituzten grandes tenedores deitzen direnak, eta nik uste dut badela garaia bankuak eta funts putreak dituzte hainbat etxe bizitza hutsak espropiatzeko, eta horrela lortuko dugu, gero eta etxe bizitza gehiago euki parke publikoan, eta posiblea izango da gazteei etxe bizitza gehiago eskaini. Eta presio azezible batean. Etxe bizitza garesti dago, elektrizitatea ere garestitzen doa, egunetik egunera, zein da irtenbidea?
Bueno, beste arazo konplexua da energiarena, eta aurrean daukagu oligopolio energetiko oso boteretsua, eta ikusten ari gara nola beraien etekinak eukitzen dituzunean, zein motatako erantzuna egiten dute. Madriletik, Unidas Podemosetik asko borrokatu dugu honetan, lortu genuen energiaren beza jeistea, 25%tik 10%, lortu genuen ere bai oligopolio energetiko hauen etekinak ukitzea, esaten ziguten ez zela posiblea, baina ezkenean ikusi zen bazela posiblea, baina guk uste dugu udal mailatik posiblea dela hainbat neurri martxan jartzea energia fakturaren presioa jeisteko. Eta gure partetik, Elkarrekin Podemosetik partetik udaletxean adibidez planteatu genuen Zorrozaurre markoan, azkenean Zorrozaurre ez da izango irla autosufiziente bat, beharrezkoa izango da energia kanpotik ateratzea, eta guk planteatzen genuen energia hau kooperatiba energetikoetatik ateratzea, baina ezetza aurkitu genuen erantzun bezala. Eta adibidez, udal mailatik ere posiblea da komunitate energetikoak babestea. Eta, klaro, begiratzen diguten nola komunitate energetikoak zer da hori, azkenean auzokideak posiblea daukagu gure energia modelo erabakitzeko eskubide hori, baina ere bai ezetza eman ziguten. Beraz, honekin bezala energiaren arazoarekin ere ez dugu bakarrik fokoa jarri behar Madrilen, baizik eta udal mailatik hainbat gauza egin behar dira, eta baina horretarako borondate politikoa izan behar da. Izan ere, energiaren garestitze horrek bizitzaren garestitze orokortu bat ere ekartzen du, eta isladatzen da, ezta? Adibidez, gure poltsikoetan, baina supermerkatura goazenean, eta herritarren arteko arrakala hori komentatu duguna horretik, islatzen da. Bai, azkenea arazo globala baten aurrean gaude, eta bizitzen dugu mundu global batean, dependienteak gara hainbat arlotan, eta energiari buruz hitz egiten dugunean hor ere bai dependentzia bat daukagu, eta azkenean hori isladatzen da hainbat eremuetan, elikaduraren arloan ere, mikrotxipei buruz ere bai asko hitz egin da, eta azkenean zer dago horren atzean, atzerritan daukagun dependentzia hori. Baita ere energia transizioarekin lotuta, klima aldaketa dago, lotuta dago, eta agenda politiko guztietan lehentasunezkoa bihurtu da. Pentsatzekoa da hiriburuetan aldaketak emango direla datozen urteetan, batez ere garraioarekin lotuta. Zer nolako aldaketak ikusten dituzue beharrezko Bilbon? Nik uste dut pizkanaka mugikortasun ohiturak aldatu egin behar direla. Pandemiaren konsekuentzia bat izan zen Bilbon 142 igo zela bizikletaren erabilera, hori oso berri ona izan zen, baina azken hilabetetan ikusi duguna izan da kotxea berriro hartzen ari duela bere espazioa. Eta nik uste dut instituzio publikoetatik mugikortasun eredu jasangarriago baten alde gauzak egin aldirela. Adibidez, eta gu asko borrokatzen ari gara, bidegorri interkonektatuak, auzoen artean interkonektatuak eta seguruak izan behar ditugu. Adibidez, biziklentzat, aparkaleku estaliak eta seguruak izatea ere bai oso neurri aproposa izango zen. Eta gero daukagu Bilbao 30 neurria, oso ondo dago eta gu neurri honen alde jokatu dugu, baina neurriak jartzen direnean betetzeko izan behar dira. Eta hor, polizia egotea ere bai ondo legoke Bilbao 30 hau betetzeko. Beraz, kotxearen erabilera pixkanaka murriztea da helburua, baina horren aurrean helburu kontrajarriak daude, baita ere beste proiektu polemiko bat baitago martxan, Supersur errepidearen eraikuntza hori, orain badirudi ingurumen inpaktua murriztuko dutela, eraikuntza teknika berriekin, nola ikusten duzu ezuek?
Bueno, nik uste dut azken boladan hori teknologiarekin erlazionatutako proiektu hau greenwashing kanpaina bat dela, ala esan zuen bolintzurin alde borrokatzen ari duen plataformak, eta nik uste dut azkenean bere irudia pizka bat garbitu behar dutela. Baina orain, gerra soziopolitikoa ez dago petrolioan, baizik eta uran. Eta nik uste dut Bilboren etorkizuna begiratzen badugu, nik uste dut garrantzitsuana izango zela bolintzuren iturria babestea eta ez errepide bat handitzean. Azkenean errepide handitzearekin irabazten duena nor da berriro kotxea eta azpiegitura oso garestia da eta ingurumena eta ekologikoki inpaktuak txarrak dira. Eta abiadura handiko trena, izan daiteke alternatiba bat horretarako? Bueno, gu ere beti izan gara oso kritikoak abiadura handiko trenarekin. Azkenean nik uste dut Bilbon egiten diren proiektu guztiak esan behar direla baliogarriak herritarrentzat. Eta ez dakigu noiz helduko diren, izaten duan bezala beti oso kritikoak izan garela, klimatikoki dituen inpaktuagatik eta ekonomikoki ere dauzkaten inpaktu horrekin. Baina heldu behar bada abiadura handiko trena, gure ustez lurperatuta heldu behar da, eta nik uste dut eztabaida jarri behar dela zein motatako proiektua eraikuko den lurperazio honen gainean. Ze azkenean Bilbok adibidez behar ditudana da espazio berdeak. Orduan ikuste dut espazio egokia izango zela espazio berdeago sustatzeko, edo adibidez etxebizitza gehiago eraiki behar bada, uste dugu etxebizitza alokatzeko izan behar dela. Edo adibidez hor justo daude San Francisco eta Zabala auzoak, eta beraiek daukate behar bat dela osasun zentro bat eukitzea, eta nik uste dut abiadura handiko trena etortzen bada eta lurperatuta izan behar da, nik uste dut ere bai posiblea izango zen hor osasun zentro bat eraikitzea. Orduan eraikitzen bada, behintzat baliogarria izatea auzotarren dituzten beharrak betetzeko. Hainbat aldaketa eta hainbat behar izan detektatu dituzu, ez bakarrik mugikortasunarekin lotutakoak, baita ere hirigintza prozesua edo hirigintza ikuspuntutik beratik, ezta? Azken finean, osasun mentalari ere ematen zaio garrantzi handia, azken aldian, pandemiaren ondoren, eta lotura zuzena du. Zenolako argazkia nahiko zenukete datozen urtetarako Bilbo izatea? Bueno, hor eztabaida da zein motatako hiri eredua eraiki nahi dugu, eta guk uste dugu hiri eredua pertsonentzat izan behar dela. Eta adibidez gazteen eta helduen espazioak eraikitzea ondo legoke, bakarde edadea saiesteko, ez bakarrik helduentzat, pertsona guztientzat ere, eta osasun mentalari buruzko dauden arazoak ere saiesteko. Baina nik uste dut azkenean hiri eredua eta hiri espazioa pertsonentzat izan behar da, lehen bauz. Ana Viñals, Elkarrekin Podemoseko Bilboko udaleko bozeramailea, eskerrik asko, Hamaika Telebistarentzat tarte bat hartzeagatik. Eskerrik asko. Eta jarraian, itzuliko gara tarte baten ondoren, solasaldiari bide emateko gaurkoan Tania Arriaga eta Ramon Barelarekin orain arte. Komiki azokaren 19. edizioa ospatu da urriaren 1-tik 3 egitarau zabalarekin. 40 saltoki izan ditu areetako geltokia plazan. Oraingoan, karparik gabe. Gogotsu, kementsu, baina lortu dugu azkenean. Orduan, gure apostua oso indartsua zen, orduan lortu dugu, guk bai ala bai egin nahi genuen, eta azkenean lortu dugu. Hala eta guztiz be, izan ditugu arazoak. Segurtasun aldetik izan ditugu arazoak karparekin eta orain karparik gabe egin dugu, baina behintzat berreskuratu dugu bai barruti komertziala zein
tailerrak eta txarlak eta sinadura txandak hemen, errekaen. Beraz, oso pozik gaude, naiz eta oso urte berezi eta zaila izan. Gure apostua beti da aldenean estatu mailako standak izatea eta baita hemengoak ere, Euskal Herrikoak. Baina askotan oso zaila da hori uztartzea, baldintzak direla eta askotan ez dugu halakorik lortzen, baina aurten azkenean bai, lortu dugu. Aurten, Kim eta Simonides egileak omendu dira. Eta lehen aldiz, profesionalentzako topaketak eta tailerrak ere izan dute leku. Niri sari bat ematea, nire adinean, ez dakit txarra laona denik, adinean sartuta naizela esan nahi du horrek, baina pensatu nahi dut sari hau eman didate Euskal Herriko kaletako giroa horri aldetara eramaten saiatzeagatik. Hori benetan beti saiatu naizelako. Iaz, komiki azoka etzen egin. Eta horren ordez, komiki jardunaldiak antolatu ziren, osasun egoera zela eta. Baina aurten bere ohiko kokapenera itzuli da, Areetako geltokia plazara, hain zuzen ere. Bertan bildu dira komiki dendak, liburu denda espezializatuak, argitaletxeak eta fanzineak. Hitzaldiak, tailerrak, mahai-inguruak, argitaletxen aurkezpenak eta erakusketak Romo Kulturetxean izan dira. Apur eta historia diferente bi dauzka, baina printzipala da, aita ama batzuk daude, aitala batzuk daude, bizi dira olako errota zahar batean, eta ama falta da. Eta orduan ez dakigu zergatik falta da ama, ez dakigu nora joan da ama, hildan, banatu dan, ies egin duen, ez dakigu. Zer gertatu da amarekin, ama ez dago. Orduan aitak eta alabak sortu arte familia berri bat. Eta orduan sortzen dute eta euren artean giro eta harreman berezi batzu sortzen dira. Eta hor misterio puntu hori ere badago eta gero beste historia horretan ez dakigu ama beste historia horretara joan dan, edo ez dan, edo hor misteriotsu bat dago hori, ausentzia hori zergatik. Eta nahiz zergatik ez jakin, euren artean sortzen den harreman hori oso ederra da, aita eta alabaren arteko harreman hori ez dut dana kontatuko, baina aita berezia da eta alabak zuzentzen du, ez? Horregatik da jarraitu inurriari, inurria alaba da. Alabak daki benetan bizitza bat sortzen, ez? Eta aita doa atzetik, ez? Orduan, oso harreman berezia da eta hori da kontatzen dena. Momentuz izatea bera, erronka izan da eta oso pozik gaude. Eta espero dugu datorren urtean eta jarraitzea. Nire ustez oso ondo hartuko dute. Ze azken finean komiki azokak badu bere publiko espezifikoa eta oso fidelak dira. Orduan, oso harrera ona espero dugu. Hernani Burujabe badator udala eta eragile eta ehun ekonomikoaren urteetako lanketa batetik, ez? Udalak eragile desberdinekin egindun lanketan lan metodo bat, lan modu bat finkatu izan du, ez? Eta pandemia garaia bai izan da gutzat hausnarketa garai bat, ez? Denak ere ze hausnartua izan deuna, ez? Eta hor konturatu ginen, sistemak ez du funtzionatzen bere hortan, eta askotan, eta pandemia garaian, konfinamentu garaian, argi ikusi izan komunitateko erantzunak eta tokiko erantzunak emaitza hobeak izan zitula edo herritarren oinarrizko beharrei erantzuna hobeto eman ziela, ez? Orduan momentu hori bai izan zen, aurretik zeuden esperientzia desberdinak, herrian bertan martxan zeudenak edo buruan genitun berriak, eraldatzaileak izan zitezkenak, plan estrategiko batean biltzia, ez? Eta hortik sortu zen Hernani Burujabe, eta Hernani Burujabe izena, nolabait ere irudikatu nahi dugulako sektore desberdinetako burujabetza maila bat, ez? Hernaniarrentzat egina, ez?
Eta erronka eta klabetako bat bada, hau ez da udal proiektu bat. Hau herri proiektu bat da, proiektu konpartitu bat, eragile guztiekin lan egin nahi dana, eta 3 erpin dituna, ez? Herria, nola ez? Udala eta sektore ekonomikoa edo ehun ekonomikoa, ez? Bertakoa dana. Eta 3 hanka horiek osatzen dugun zirkuito batean sektore estrategiko desberdinetan proiektu komunak egitea elkarrekin, ez? Herritarren beharrei erantzuteko eta ahalik eta modurik onenian. Dakaun erronka parte hartzearena da, ez? Parte hartzea garrantzitsua da esaten da, ez? Herri proiektu bada eta hau herririk gabe ez da egingo, ez? Parte hartzeko Hernaniko udala konpromisoa hartzen du, ez? Jendea ahalduntzen parte hartzerako, inkluso formatzen eta antolatzen laguntzen, ez? Eraginkorragoak izan da gaitezen eta parte hartze hori eraginkorragoa izan da. Herrilurre sortu dugu elkarte bat, da batez ere herriko baserritarrei eta laguntza emanez, hori da pixka bat hortik sortu zen, emana izan laguntza bat. Orduan lortu nahi duguna da herriko baserritar eta herritarren arteko lotura bat, baserritarrak eta ekoizleak duten garrantzia, merezi duten garrantzia hori eman nahian. Orduan, gure helburua da, guantxe aigea salmenta puntu bat irekitzeko asmotan, bertan herriko ekoizleen eta produktuak izango dira. Aspaldiko urteetan ikusi genuen baserritarron egoera hiltzen zijoala, bukatzen, eta momentuetan Hernanin 10 bat baserritar egongo gea aktibidadean, eta herri lurrek eta animatu egin gaituzte jarraitzeko eta bide batzuk iriki, konsumo aldetik eta jendea pixka bat zehatzeko, kontzientziatzeko eta hori, animatu egin gea eta horrekin jarraitzeko asmoetan, eta ilusioz beteta gaina. Gure taldearen helburua da energia burujabetzarantz pausuak ematea, transizio energetiko justu bat sustatuz. Hori da pixkat, hori izan gure kezka, jakinez transizio energetiko bat egongo zala eta energia berriztagarrien inguruan egingo zala, hori lantzea pixkot eta transizio energetiko hori justu bat eginez erabiliz energia berriztagarriak. Merkataritza saietikan nahi deguna lortu da Hernanin kaleak jendez betetzea eta kolorez betetzea gure nortasuna mantentzeko burujabetzaren proiektuaren barruan. Jada hasi gara pauso batzuk ematen pixkanaka, ja digitalizazio munduan pauso bat eman dugu, gero zerbitzu bat ematen ari gara etxeetara eramateko produktuak, eta orain Ekilurri izeneko txanpon bat jarriko dugu martxan, jendeak herrian dirua utzi dezan eta horrela etorkizunean lanpostuak, seguridadea eta dena lortzeko bidean. Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gonbidatu ditugu Tania Arriaga, eguerdion. Kaixo. Eta Ramon Varela, eguerdion. Tubacexi buruz hitz egiten hasiko gara, izan ere ordu honen bueltan, egongo dira bai enpresa batzordea eta bai zuzendaritza akordio hori sinatzen, ordu batak eta erdietan zuten hitzordu hori. 7 hilabeteren ondoren greba egiten lortu da irtenbide bat. Nora ikusten duzue? Bueno, nik printzipioz ongi ikusten dut, ezta? Azken buruan 7 hilabeteko greba, imaginatzen zenolako desgastea den langileentzako eta langile hauen familiarentzako. Eta oroar izena du Aiara aldeko jendearendako. Eta zentzu hortan nik uste dut oso pozgarria dela. Pixkat destensatzea eta gainera jakinik printzipioz, eta ona dator galdera, niri zaidalako oso garbi gelditu, printzipioz
lanpostu horiek mantenduko direla. Baina okerrezpanago labek ez zuen, ez etorren bat itunarekin edo sinatutakoarekin enplegu bermeak langile kopuruez hitz egiten zuelako, baina ez pertsonei buruz. Orduan, nik hori da irakurri dudan azkenengo kontua. Beraz, ez dakigu ongi jende, esan dut, greban egon direnak geldituko diren lanpostu horiek betetzen, edo ez. Ez dakit, behar bada nik ez dut ongi ulertu, ez dakit zueko beki ulertu zuen, edo... Ez dakit horren inguruan ez dakit inolako besterako asalpenik egia zan banekien lab eta beste bi sindikatuak eseskoa eman dutela, batak ez dakit satz edo izan zuen, bigarren handiena helarekin batera eseskoa eman du ez haiek akordioan eseskoa eman zutenagatik edo buruek eseskoa eman zutenagatik, baina ezik eta langileak beraiek barneko asamblean eseskoa eman zutelako, orduan ez dakit. Nik uste epe labur edo ertainera gutxienez 2024 begiratuta aiaraldeko enplegu horiek mantentzen dituen, ez dakit pertsonen arira, ez dakit zehazki postu berdinak eskuratuko dutena ez, baina gutxienez epe labur eta ertaina ditua baldin badiogu 2024 urtea, argi uzten duela aiaraldeko eta Tubacexeko egoera ekonomikoa, baita inbertsioak mantentzen direlako ere, eta horrek irekitzen dio bidea, bereziki nik uste Tubacexen afera naguseri epe luzera begiratzeko afera horri. Bereziki ikusita trantsizio energetikoaren, beti gabizia trantsizio energetikoari buruz bai, baina bereziki hori lan-gas sektorean aritzen den Tubacex honi zenolako eragina izango lukeen hemendik 20 urtera egongo den sistema energetiko globalea. Orduan honek ikuste bidea irekitzen diola horrelako eztabaidari, gutxienez 4 urteko bide egonkorra, eta berbideratu daiteken haren aktibitate ekonomikoa eta lanpostuak mantendu edo gehitzeko aukera irekitzen den. Bai, azkenean esan dugu, ezta? 7 hilabeteko greba luzearen ondoren lortu dute akordioa, badirudi lanpostuak bermatuko direla, hori bai baldintza batzuk izango dituztela, lanordu gehiago eta soldata izoztuta, eta gero baita ere erretiro adinerako intzentiboak jaitziko dituztela, beraz horregatik sindikatu batzuek diote hauxe ez dela hemen amaitzen, ezta? Baina behintzat lanpostu horiek bermatuta, badaude 7 hilabete luzeren grebaren ondoren. Zenolako irakurketa egiten duzue langileek egindako borrokaz? Niri iruditzen zait eredugarria, egia esan behar badizut. Iruditzen zait ikaragarri ausartak eta indartsuak izan direla halako egoera bat mantenduz. Egia esan da, gero, bigarren pausu batean sartu naiz beste kontu batekin, baina egia esan da, esan nahi dut, hau da, oroar, antza denez, 11 enpresetan gertatu dena, ezta? Esan dutela edo arazo estrukturala zela egiturazkoa eta azken buruan langileek esaten zutena zen behin-behinekotasuneko arazo bati egiten ari zitzaiotela aurre. Eta nik uste dut tirabira horretan iruditzen zait eredugarria nola babestu duten haien bizitza. Azken buruan esan nahi dut, soldata horietatik jaten dute barzen bat langile, 800 langile uste dut okerrezpa naiz, eta hasiera batean 150 botatzeko asmoa zuten, eta gainera oso egoera, esan dut, enpresa bera oso egoera larrian jarriz. Orduan iruditzen zait, hortik ikastekoa badugula guztiok, zeren eta borrokaren bitartez, esan nahi dut, borrokaren bitartez, eztabaidatzera iritsi dira. Ze hasiera batean ez egoen ez da elkarrizketarako biderik ere, esan nahi dut. Hauxe izan da elkarrizketa lortzeko borroka bat. Eta zentzu horretan iruditzen zait ikaragarri eredugarria. Iruditzen zait baita ere, pixkat, ez dakit, harrigarria nola zergatik ez den Jaurlaritzako lansaila irailaren 15 arte sartu. Ez dakit, zintzoki ez dakit zera langileek ez zuten nahi, edo enpresak ez zuen nahi, edo biek ez zuten nahi, edo lansailak ez zuen. Ez dakit zen izan den arrazoia, baina ematen du, horre Elena Pérez Barredo sartu izanak, lagundu egin duela negoziaketan, eta ikusi, esan dut, irailaren 15ean sartu,
eta urriaren 4ean gaude, eta zera, ez dakit. Horren harina, nik justu ekarri nahiko nuke, ez dakit Kristau Eskolarekin egon zen hitzarmenaren negoziazioaren harira, zozer antzekoa gertatu zen, Eusko Jaurlaritza sartu zen azkenean bitartekari lanak egiteko, baina etzin izen zen sartu bi aldeek eskatu arte. Bitartekaritza sistema uste dut hola dela, agian hankasartze dutxa da nire partez, baina nik uste hola dela, gutxienez kasu horretan horan izan zen ez dakit hezkuntza arloan bakarrik ematen den, baina hezkuntza arloan gertatu zena hori zen, hezkuntza sailburua ezin zela sartu negoziaketaren baitan, espreski bi aldeek ez dutelako eskatu. Eta aipatu nahiko nuke baita ere, irailaren 15-etik oso aipatutako bezala, irailaren 15-etik egon den bitartekaritza lan hori nik uste funtsezkoa izan dela akordio horretara ailegatzeko, ezta? Eta azkenean baita dago, nik uste frogatuta akademikoki, nola gizarte baten zenbat eta sindikatu gehiago egon eta zenbat afiliazio sindikatu gehiago langileen artean orduan eta bizi baldintza eta lan baldintza behagoak izango dituzten langileek. Nik uste frogatu dena dela agente askoren partaidetza positua izan daitekela, ezta? Bien arteko, nik uste gobernuaren parte hartze hori baita ere positua izan dela, bien arteko, ez dakit, aurre akordio batera etzeko aukera irekitzeko. Gauza bat, Leire, zera, zentzu honetan ere bai, nik uste dut azpimagagarria dela Jesus Esmoriz Tubacexeko kontseilariaren jarrera pixkat oldarkorra esanen nuke. Izan ere, zera, epai hemengo EAeko hori da, auzitegi nagusiak, zera sindikatuen alde jarri zen, edo langileen alde, hobeki esan, hori da, eskerrik asko, eta eskerrik asko, bai. Eta zera, hauen jarrera izan da benetan oldarkorra, ez da, horri aurre egin, beste elegite bat jarri, eta esan dut, ez zutela ematen du inungo gogorik benetako konponbide bat emateko, iaia ematen du zerbait pertsonala zela azkenean, ez da? Ez dakit azken buruan puntu honetara iristeko. Hasi duela 7 hilabete ailegatzen alziren puntu honetara. Enpresak ez zituen 24 milioi ustut galdu dituela, zituen galduko, langileek ez zuten osasuna galduko, eta ez dakit, iruditu zait izan dela halako tirabidea ematen du kasi personala. Eta zentzurtan, jope, uste dut Tubacexeko kontseilariari edo Tubacexeko zuzendaritzari beste ardura bat exigitzen alzaiola, ezta? Baizuk nola ikusten duzu egoera 7 hilabeteren ondoren, egia da zuzendaritza bere horretan irmo egon dela, ez duela nahi izan negoziatu haratago, ezta? Naiz eta auzitegiak baita ere, esan duzun bezala, ertea atzera bota zuen. Auzitegin afera hori, Garbine Biurrunen sententzia oro izan dira, ez dakit ITP-ren kasuan, baita Tubacexen kasuan, nahiko sistemikoak izan dira argudiak eta berdinarekin, ez da? Hau ez da strukturala, eventuala da, eta onera etorri bargara barkatu. Baina, bueno, ez dakit, ja agian tonu bakorrago baten ikusita eta baita ikusita ez dakit irakurtzeko okera izan duzuen, baina Tubos Reunidosen Laudioko enpresaren emaitzetan igo dira baita ere 50%an harien eskariak, ez da? Orduan dirudienez, etorkizuna begira, aiaraldeko egoera ekonomiko hori oberantz doala dirudi, baita ere hori, ez dakit, harridura marka horrekin jakinda beti ere hemendik gutxirako, ez dakit, argitu dela apur bat, ondino badagoela zer egiterik, ez bakarrik langileen ikuspuntutik, baizik eta enplegu osoaren ikuspuntutik aiaraldean, eta orduan, etxako lanak ez dira amaitu esaldu batik ez bestetik. Esan dugu baita ere EAeko auzitegi nagusiak hainbat ebazpen egin dituela, ez bakarrik Tubacexen kasuan, baita ere ITP-ren kasuan edo Petronorren kasuan, beste hainbat enpresa egoera berdinean egon baitira edo daude. Zer geratzen zaie langilei, greba da bide bakarra? Bueno, tira, komplikatu, ez nahi sindikalista. Baina nik uste baita ere ikusi dena grebak sortzen duela presio batzutan beharrezko presio bat. Eta logikoa denez, greba bada eskubide ukaezina eta eskubide horrek ekartzen du askotan, nik uste izan beharko lukeen bide bakarrera, ez da baitara. Egia da, honelako kasutan, tenek aipatu denez, dirudinez, enpresatik ez dagoenean inolako entzuteko nahirik, beharrezkoa dela greba. Baina azken finean, arazoa solbatu duen azkenengo momentu hori izan da akordioetara iristea mahai baten inguruan.
Egia da, bide ona dela agian greba bultzatzea hori lortzeko, baina azkenengo muin hori izan dela, tenek aipatu bezala, ezta, agian hasiera batetik, eta enpresaren partez, noski, baina hasiera batetik mahai baten inguruan jesartzea eta mahai baten negoziatzea zer izango diren baldintzak hemendik 2024, ezta. Orduan, bidea bai, bide bat bada, eta guztiz zilegia, baina azkenengo emaitza beti izan behar da eztabaida eta mahai inguruko negoziaketa. Bai, arazo estrukturala, zela zioen zuzendaritzak, baina badatuek erakusten dute adibidez Tubacex dela zerga gitxien ordaintzen dituen enpresetako bat, eta hain zuzen zergei buruz ikerketa bat abiatu da, edo ezagutzera eman da gaur, edo azken orduetan Pandoraren paperak, Pandora paperak deitutako ikerketa, kazetaritza ikerketa baten ondoren, ikusi da paradisu fiskaletan eskutatu diren ondasunen filtrazio bat izan dela, eta hainbat pertsonaia ezagun, politiko, ordezkari politiko eta abeslari eta pertsona ezagun biltzen dituena. Ez dakit zen nolako sentsazioarekin gelditu zarete hau ikusterakoan, harritu zaituzte? Bat ere, baina esatu zuen, ze arazoa duten, mesedez, zera aurra hauek, esan behar baina ez, jende nagusi hauek eskolan izan behar zuten terrorifikoak. Hauek ez zuten ez bokata pixkatxo bat emanen, ez kamioitxoa partekatu, ez zuten ezertxo ere konpartituko, mesedez, baina ze arazoa dute. Daude forratuak, daude diruz gainezka, eta ez dute ezertxo ere publikotasunari eman nahi. Haiek publikotasunetik sortu direnean, iruditzen zait lotxagarria. Niretzat lotxagarria, zena dut, ez dakit, benetan arazo psikologiko larria dutela iruditzen zait. Tratatu beharrekoa. Zeren eta gai ezpadira pixkatxo bat partekatzeko. Daudenean diruz gainezka, iruditzen zait, zinez, lotxagarria. Eta, bueno, ikusiko duguna, gogoratzen dut duela zenbat urte, 5 urte, 2016an, Panamako paperak ere bai agertu zirela, momentu batean sekulako arrabotsa edo sortu zuen, eta hortik aurrera ezertxo ere. Orain hau gertatu da, guztiok dakigu, Abdala erregea, beste erregeak, beste ez dakik... Jendilajea, Haze jendilajea, mesedez. Horixe da galdera, ez? Hau jakinda orain zer gertatuko da. Nik nahiko nituzke, batetik kazetaritzaren lana itxerezkoa izan da. Egun herrialdeko edabide parte hartu dute, 6 milioi dokumentu ez dakitzen, milioi baita ere, milioik argazki, kriston lana batzetik eta kriston analizia eta orain egin dute publiko, baina urte bete daramatzate horrien atzean. Nire ustez, ez dakit, lan maila ikaragarria izan da, kazetaritzaren partetik. Eta bigarrenez, justo gauz murgilduta oin, sozietateen inguruko, zergen inguruko, ez dakit, iraultza baten barnean, ez da? 152 herrialdek lortu dute akordio batera iztea, sozietate ezberdinen zergei buruz, justo Tubacexen marira hitz egiten ari ginela, ez da? Haien transparentzia buruz, ez dakit, argitzeko, zenbat zerga ordaintzen duten igotzeko, eta abar. Eta haian hori, pertsona fizikoi edatu beharko litzatekeela bide bakarra izango ditzatek ez da. Hemen Panama paperetan Soria industria ministroa zikindu zuen, eta ez dakit kargutik bat zegoen botata, baina ondino ez datera inor, Espainiako inor, Pep Guardiola eta Julio Iglesias izan ezi, baina politika mundutik ez, baina baita ere ez dago Tony Blair, Keniako edo ez dakit Ugandako presidentea, Jordaniako erregea, ez dakit hainbeste pertsonai publiko dago horren atzean, benetan ni izutzen dagoela. Ez nahu harritzen, egia dalako eta hori guztiok jakin badakigulako, horrelakoak ematen direlako, baina ez dakit publikotasunetik eta zuk aipatu bezala, ezta? Guk aukeratzen ditugun, erresuma bat aukeratzen ditugun politikarietatik etortzea hori, ulertezina. Nik honen arira hiru kontu batetik desafekzioa, honek sortzen duen desafekzioa, ateratzen zaitu sistematik, ez duzu ezertxore sinisten, nola sinistuko duzu? Bigarren puntua, nola sinistuko duzu esate baterako diru sarrerak bermatzeko errenteak, pixkatxoa gehiago kobratzeagatik, RGI pixkatxo bat gehiago kobratzeagatik, edo hori kobratzen ari zarela aurrak zaintzeagatik, edo portal bat garbitzeagatik sartzen dizutenean sekulako isuna, eta gero hauei ezertxo ere. Mesedez, eta beste kontu bat banuen,
baina eskapatu zait. Baina bai, zera, kazetaritzaren kazetaritzaren aldetik, hirugarrena kazetaritzari dagokionez. 2016an ere bai, ikerketa kazetarien nazioarteko partzuergoak, Consorcio Internacional de Periodistas de Investigación, hauek atera zituzten pilo bat paper, ikaragarrizko lana, baina baita ere kontutan izan behar dugu nork egiten du hori Estatu Espainiarrean. Eta hor daude sartuak El País eta Oker Espainiaiz La Sexta. Harrigarria da, bonbazoa atera denean, atzo bart gauean izan zela, gaueko ez dakiz ordutan, El Paísek atera zuen, azalean hor zabaldu zuen honen ingurukoak, soilik ateratzea Julio Iglesias, Pep Guardiola eta Shakira. Edo beste bat, ez dakit, eta parrafito batean, paragrafo batean esate dute, eta hurrengo egunetan aterako ditugu beste hainbeste 600 bat daudelakoz, ez dakizen bat daudelakoz. Harrigarria egiten zait, justun Pep Guardiola eta Shakira ateratzea bonbazoa den egunean. Zergatik ez dute atera erregea ziur hor sartua dagoela, bueno, baliteke, badazpada baliteke hortan utziko dugu, eta Felipe González behar bada ere bai horre egon daitekela. Zergatik ez? Ba, hoxe, horre, zai itxuskeriak ere bai, edo atera dezatela dana batera, esan ez, hemen dago zerrenda, zuzenean, ez, orain puskaka, bueno, ez dakit, pixkat kutrea iruditzen zait. Herritarroi gelditzen zaigun sentsazioa hori zeda, ez, beti guri eskatzen zaigu dena ondo denboraz egitea, eta egiten ez dutenen enpresa handiek egiten ez dutenean ez da ezer gertatzen, ez? Hortxe ere zerga sistemaren eztabaida hori, eta berriro batzuetan ekartzen dena politika gintzen, baina gero diluitzen dena eta krisi garaietan are gehiago, ez da? Horren beharra indartzen da. Nola ikusten duzu? Orain Europako funtsak etorriko dira, gero diru hori nolabait ordaindu beharko da, herritarrongan berriro ere Bai, analizia jakinda, guretik egin da, gure foru aldundetatik ikusita komplikatua dela onelako afere globalei aurre egitea, hau benetan nazioarteko mailan eman barkeko litzatekeen negoziaketa bat izan barko litzateke, hemen aldaketa eman daitezke, beti ere jakinda horrelako kasu ospetsuenak gutaz eskapa egingo direla, bai? Orduan, horrek baita ere beste hausnarketarako bide bat irekitzen du, zenolako garrantzia daukan hemengo kontrola izatea, azkenean kasurik handienak gutaz joten badira, ezta? Baina, bueno, hemen gutxienez Euskal Autonomia Erkidegoan irekiko diote bidea 2022an zerga erreformari, ikusi beharko dugu nola doan eztabaida hori, mundu mailan badago sozietateen gaineko zerga horren erreforma plana, eta ikusi beharko nuke oin Pandora paper hauek zenolako eragina izango luketen. Baina baita ere, jakin nahiko nuke hori Espainian nor dagoen honen atzetik eta ez abesleen eta futbol entrenatzaileak bakarrik. Esate baterako, pixkatxoa harakatuzkero, esate duzu Pep Guardiolak nora ez zuen dirua ez dakit Panamara eraman, Andorrara eraman zuen. Gogora ezagun Andorra dela, Andorrako hizkuntza ofiziala katalana dela. Nik posible banu, estatu euskara, hizkuntza ofiziala duen estatu independente batera nire dirua eraman, behar bada gauza bera ginen nuke, kontutan izanik, hemen gure nola esaten zaio, diputazioak jasotzen dutela dirua, eta beste, baina auskalo zeintzu diren Pep Guardiolaren arrazoiak. Nik Guardiolaren jokaeraz ez nuke ezer esango milioikak ez balituzke izango. Bera langile bakar bat izango balitz, eta erabaki hori hartuzkero eta Andorra eraman ezkero dirua, ulertuko nuke hizkuntza batik egitea, baina nik uste hainbeste dirua mugituta hizkuntza dela izango azkenengo. Ez dut esaten hizkuntza, esan nahi dut, azkenean Andorra dela ia estatu katalan independentea izan daiteke. Eta kontutan izan, Katalunian Pep Guardiolak uzten duen diru guzia, zuzenean Madrilera doala ez dutelako kontzerturik. Hortaz, ez dakit, behar bada asko esatea da eta zientzia fikzioa da.
baina nik Pep Guardiola, bueno... Ez da garrantzitsuena hori da. Nik uste garrantzitsu izango litzateke eta hori erregaren kontuak ikustea, zenolako... Azkenean horri buruz hitz egiten amaitu gara eta lortu dute, ez? Esaten zenuena, hiru famatu horien izenak ateratzea eta anekdotan gelditzea eta benetan boterea duten horiei buruz ezerrez jakitea edo ez dakit izen horiek aterako diren azkenean ala ez. Zer iruditzen duzue azken amaitzeko? Bai, kontra jartzeko besterik ez. BBC-ak eta Guardianek biratu zuten erresuma batutik ikerketa eta lehen atera zen pertsonaia izan zen Tony Blair. Lehen ministroa izan zena, herrialde hortan. Besterik gabe kontra jartzeko zein izan den gure prentzaren, estatuaren prentzaren eta erresuma batuko prentzaren arteko ezberdintasunak. Eta zentzu hortan iruditzen zait ikaragarri garrantzitsua gurean, Euskal Herrian, Ipar eta Hego Euskal Herrian gure politikarien zintzotasuna. Horrek babesten gaitulakoz eta aldentzen gaitulakoz beste eredu batzutatik. Horrela amaituko dugu. Gaurko solasaldia plazer bat izan da Tania Arriaga eta Ramon Varela, eskerrik asko gurean izateagatik. Zuei. Eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidearen eskutik tarte bat eta bueltan gara orain arte. Erdiaroaz geroztik, baian baika aintzindareki eta betidanik sustatzen du euskara eta ingelesa online ikastea.